Bai, ikus entzule, ongi etorri berriro ere txerrendulariak ken konfinamendura, koronavirus txerrendulari zaiora. Oraingoan, Igor González de Galdean akartzen dizuegu, Eulen taldeko prestatzaile fizikoa, lehen txerrendulari profesionala izan dakoa, Turreko maiotoria eraman zuena, eta hemen dugu, ongi etorri Igor! Beno Igor, konfinamenduan gaudela, zuen lana, prestatzaileen fizikoen lana, guztiz aldatu da, eta orain beste modu batera prestatzaileen zeate txerrendulariak. Konta eguzu, nola eragin dizue zuen lanera? Bueno, ba, guztiok egiten ari direnak, ez? Azkenean lana pizka bat egiteko, ba, rodilla daukazu, momentu honetan, ba, daukagu rodillo normalak edo bereziak, ba, programa berezi batekin, ZIF edo zein programa, ba, iaia lasterketa bat barruan sartuta zaudena, baina, bueno, egin behar dituzu lan desberdinak eta saiatu behar zara lan horiek betetzen, ba, ez hainbeste galtzeko. Hobetzeko zaila izaten da rodillo batekin, nik esango nuke ez dagoela hobekuntza, baina, bueno, ikusitaz gatozela, ba, denbora da hasi eta gero, eta jendea ja, ba, kilometroak egin ditu bizikletarekin, ba, ari garena egiten da, ba, ez galtzea bere daukaten forma edo gutxienez daukaten adaptazioak. Bai, zuk esan duzun bezala, oso zaila izango da hobetzea edo gutxienez mantentzea, zer helburukin lan egiten nahi zeate guain, zein da oraingo helburua? Bueno, helburua dira bi, ez? Bata eta garrantzitsuena da, ba, helburu bat eukitzea. Azkotan atzatzen zara, konturatu behar gara, ez bakarre txirrindulari guztiok, baina txirrindulariak 24 ordu dira txirrindulariak. Iaia altzaten direnetik egiten dutena da begiratu leiotik abezer eguraldia egiten duen, eta orain, ba, hori nahiz eta begiratu, ezin duzu atera, eta egin behar duzuna da, ba, helburu bat egin betetzeko. Eta helburu hori ari gara saiatzen, ba, betetzen, egunero, ba, beraiek gauzak egiten ari direnak, ba, gutxienez, ba, fundamentos aurkitzeko. Bai, Jirabilaren zareetan ikusten ari gara zer nolako entrenamendua jartzen den zeate. Ze dinamika jarraitzen da rodillo gainean? Zeriak egin, rodilloan ibili konstante, nola izaten dira entrenamendu horiek? Ez, bueno, nik guk egin duguna da banatu hiru arlo batetan, ez? Bat da orduak egitea edo fondo hartzea, bestea da intentsio handiko seriak egitea eta bestea da indarra lantzea. Nik ez nago ados egitea denbora asko bizikleta rodioaren gainean, nahiz eta ikustea en las redes sociales nola badaude txirrindulariak 4, 5 eta 200 kilometro egiten dutela lor rodioaren gainean, nik ez nago ados horretaz, ere zaude etxearen barruan eta faktoreak oso desberdinak dira eta ez da gauza berbera egitea. Nik guk egiten ari garena da indar hori lantzea, eta gero datozelako denborada hasi eta gero arazo hau etorri delako, bueno, intentsio series horiek indarra handiko serie horiek egiten duguna da mantentzea. Bai, beste gauza bat asko itxeten egin egunotan zea da, nahiz eta entrenatzen jarraitu oso zeia dela buruari erritmo berdina eskatzea, eta psikologikoki hori izaten da lan egin beharreko arlo oso garrantzitsu bat, psikologia. Nola eragiten dio kirolari bati psikologikoki etxean egotea? Ba, hori da arazoa, ez? Esan dizuna, azkenean ez dakigu noiz hasiko garen lasterketak. Esan digute noiz ez dugun hasiko, ez? Momentu ez dakigu noiz hasiko garen. Hori da. Bigarrena ez dakigu noiz hasiko garen errepidera ateratzea. Ez dakigu ezerrez, orduan egunero altxatzea, bi ordu egitea rodilloarekin, bakarrik eguna betetzeko, askotan kostatzen zaizu txirrindulara bazara. Egiten duguna da, helburuak bete, helburua jarri, eta itxaron aber egun batean ematen digu berri hori, esanez, ez daki noiz maiatzaren lehen astean, edo ez daki noiz, errepidera atera gaitezkela.
Alere, aste honetan, Espainiako gobernuak esan du balitekela urrengo astean baimentzea kirola kalean egitea. Uste dut, Frantziako gobernuak baimentzen duela, zuek iparraldeko txerrindulariak baditu zue. Hoi, hobekuntza bat izan liteke? Nahiz eta bakarrik etxe inguruan egin izatea? Bai, bueno, hori da lehen gauza, ez? Azkenean burua ba, pausuak ematea eta ikustea nola hasi garela ateratzen leku hauetik, etxetik, ba hori ja beraientzat oso garrantzitsua izango da, ikusi behar, ez? Baina nik uste dut ba berri oso ona dela beraientzat eta pozik hartuko dutela. Ados. Prozesu hau berriro martxan jartzean, errepidera hartzean, nola aurrekusten zu denboraldia? Argi dago motzago izango dela, baina baita ere intensoago, lasterketa gehiagokin. Nola aurrekusten duzu aldatuko danik? Bueno, nik uste dut lehena ikusi behar aber nola egiten dute ez diren egin lasterketak. Azkenean nahi dute guztia azkenengo partean egitea eta asteburuak dira daudenak. Azkenean ez dago asteburu asko guztientzako. Osea, nik uste dut ez dela erraza izango asteburu guztietan lasterketa bat izatea. Bigarrena, nik uste dut ere ikusi behar dugula nola ze influentzia daukan enpresentzako ari gertatzen ari dena. Zer esan nahi du lasterketak eta taldeak bultzatutak daude enpresarekin. Enpresak momentu txar batean sartuta daude. Eta hori segurunez efektu txarra egukiko du, ez bakarre txindularitzan, ikusten dugu nola futbolan ere bai eta beste kiroletan. Osea, itxaron behar dugu. Baina egia esan da, nik uste dut, nik utxienez hitz egiten dudana beraiekin, da, nahizta bueltatu errepidetera, konturote behar gara, lau edo sei aste gutxienez beharko dugu normaltasun batera berriro ailegatzeko. Osak, sei aste, lau sei aste eukiko dute entrenatzeko ondo, errepidetan. Eta gero, lasterketak asterakoan, ahaztu behar dute zenbat lasterketa eukiko duten, lehenak jakin behar dugu zein izango den lehena, eta hortik aurrera ber nola antolatzen duten azkenengo parte, urteko parte. Lau sei aste horiek nola aurrekusten dituzu? Normalen, lau sei aste horiek izango dian momentu nekainen, punta momentu bat da, hau da, txerrendulari batzuk bere maila gorenean ematen nahi dian momentu bat da, baina orain ekaina izango da pixkat aurre denborali bat bezala. Hori da, bueno, gertatu ari dena, arlo guztietan da gauza oso berezia, eta txerrendularitzan berdin. Osea, ez da, osea, jendea esaten du, ba, egingo duguna da, ba, neguan egongo ba, genu bezala, preparazio berbera egin, bueno, nik uste dut, pauso-pausora joan behar garela. Ez egin berdina, ez dakigulako noiz bukatuko den denbora da. Bigarrena, txerrindulari bakoitza dauka bere epeak eta bere zikloak. Eta ziklo bat beteko dute orain. Torriko da bigarren zikloa, baina ezin dezuna eginda berriro ba, gimnasiora joan, ez dakizer, negu bezala egongo balitz. Osea, itxaron behar dugu. Nik uste dute momentu oso espeziala dela, eta horrela hartu behar dugu, eta ba oso, nik uste dut, entrenamenduak oso pertsonalak izan behar dira, eta bakoitza bere prozesu eukiko duela. Ados, lehiaketaz itxeiten ari geha, lehiaketaz aparte, badago txerrendularitzan zati handi bat, ziloturismoa, dala afizionatuok egiten duguna. Haien ze gomendio ematen diezu, orain, etxitanok etxean egon behar dugula, zuk esan duzuna, badagoela jendea, ortu pila bat iten rodio gainean, gero nolateako dia, zeo gomendio ematen dizkiezu zikloturistei? Bueno, lehena, jakin behar dute, kirola egitea oso ona dela ba, osasunaren txako, eta hasi garen bizitzen ba, COVID virus honekin, ba, nik uste dut, defentsak hobetzeko kirola oso beharra dela. Baina arazoa da, gehiegi egiten baduzu, alderatziz dela. Zer esan nahi du? Zikloturista bazala, eta egiten duzu rodilloa, jotake, egunero, eta kriston esfortzuak egiten, zure defentsak gutxitu egingo dira eta arazo auki dezakezule. Orduan egin behar dutena da, nire ustez. Lehena, bere gorputza entzun, ez bakarrik bere burua. Egin behar dutena, osasuna zaintzeko,
mugimendua bilatzeko, baina pentsatu behar dute, esan dudana, rodilloa ez duela kanpoan ateratzen zaren bezalako ejertzizioa. Osea, gauzak aldatzen direla, orduan, lasaitasuna sartzea rodilloa, kirola egitea eta zaintzea eta bere gorputza entzutea, hori nik uste dut dela garrantzitsuena. Ados Igor, ba, eskerrik asko zure arreta batik, zure denbora batik, plazerra da zu bezalako espezialista bat entzutea, mesedez, kaso egin horrelako espezialista bat zuek etxean, eta baki zuen momentuz etxean geratu, ea aurrengo astean pixkat auzote gutxienez mugitu behitezken, eta aurrengo arte, mila esker Igor. Bai, eskerrik asko.